Bueno, hemen gare, gauta egun. Gaur Santana goiza, eta hemen dauzkau Itziar eta Lorea. Goizeko seiretarako, hemen, jak, txoripanakin. Bueno, ze harrera eukide gaur txoripanak Itziar? Ba ona, urtero moduan. Hemen dendia zabaldu orduko ja betetzen da, jentia goziek gauten da, zike. Bai, bai, ondo, ondo. Oin bialdu itxegaitxuea eden datikan, eta hemen, lehengo eran, udaletxe aspizian. Emilita moduan. Guzti daute arro, oin, ditxuk zazpirak eta hogeita bost, hogeita zazpi. Iru minitu... Zortzian goizan hau, eta hogeita zortzian. Iru minitu barru zezenak urtengo, hemen jarraitxuko, Markel? Ez. Ez. Zeitxeko asmoakak? Ez, hogeita jutia. Osa, kobarde bate moduan nire ezin biado, kementik? Ez que domekan zezenak arrapazo estan. Bai, eguerdion, izena zela duzu zeu? Manuel. Zu ibili izan zara epaimaiko urte batzuetan bakillo bakin. Bai. Ta urten ze itxura hartzen dut txasuela? Ba, behira honek zainetan da asko mejor dute bakile guak, bakileo preparatzen. Preparatzeko formia? Formia, asko mejor dute. Dana preparatzen da itxuran. Itxuran ondo. Ondo, gero probatzeko intensioa bai? Igual, baleke probatzea. Zehun zelan zer zehara. Bueno, hau nahi intensula ba. Erke, kere eso. Pibe, zu danari moto etxasu, atzo paguakin eta gaur bakilloakin. Bueno, zela doia. Hay que estar en todos lados, si se puede, por lo menos colaborar. Ayer hicimos un buen pavo, no sobró nada, se comió entero.
Y hoy a ver qué tal sale el bacalao. La pinta es bonita, ya veremos a ver. ¿Se ha puesto espero su? Ah, el cuarto. Ta sekretua zein da bakilla ona itxeko Isabel? Ba, izotxa, ipini izotxa, ta olixua, han ipini, ta laga, ta atxamarrak sartu barruan, ta ondo dago, ta jazta. Zer da lata, bakilla oleak etara, hola? Urtietan apuntau bizan die, pepelutan ere zenarra, eta iaz pepelu zen izan etorri, eta izakin apuntau zen, eta urten ba, pepelundako pintxia biazala, eta neu. Eta 2018ko jaixetako, bakilla mailaketako irabaziak Alberto Errazi eta Ramón Gallastegui. No. Hone bada, aurtengo hiru bikote irabaziak eta hon ohontzatik bajatzen diranean baina pintxuak banatzen hasi zeintie. Eta eskerrik asko. Hemen gare Ramon eta Pibekin, gaurko txapeldunak, bakilla oleiaketan. Ze, ilusinio egiten dago irabaztia gala, zer? Nari eskata gustatzen galtzia, txapetan bez. Da leheno irabazitxau, bakilla bat? Iru bidarro, ya hemos ganado tres veces, no? Seis. Tu si, pero yo no, yo tres o cuatro, no sé. Se mataldiz? Seis veces. La última chapela que se dio en el concurso la ganamos Alejandro Rodríguez y yo. Sí, sí. No hay presupuesto para chapelas. Chao. Bueno, va igual y venido berrido, ¿eh? Va, cultura con si negocio que no con mi acobara. Va. Saca tu hor. Bueno, va, sorionak. Eskerrik asko. Muchas gracias. Eskerrik asko. Bueno, Donostiarra betortze ditu plantxeara, opa Gorka. Plasentziarra hi. Hori dok. Baina Donostiatik etxapea gau ezebe? Ez. Horrek hile horrek ez ditu plantxeakoak. Plantxean pelaje bako asko jau koine, Plantxeatik eixena guztetak enaz edo? Gentian tratua. Hori da, gentian tratua hori ezin da ezerekin konpara. Ni bere garaixan ibiliko intzan rekortia egiten da. Ez, behin San Juanetan joan itzuan Eibarren, hor goizeko zazpiretan atxurtuta da, urten da, hui, zezen da zuzen, da, okerreta, eta gero, gainera jauzi, pixua, useina, autostopian buelta bointzua zen, aquel tio no ha vuelto a parar a nadie. Kriston useina, baina bueno.
Que desgraciadita gitana tú eres teniendo.